Kirolaren bueltan laguntza solidarixuak emuteko sortu zen Bergarako IGAM talde solidarixua oindala 10 urte. Bideo honetan ziar hainbat persona eta kolektibori lagundu xaue eta 10 urte injauen honetan teidera injaue bidaiatxo bat, 10 urte horreik ospaketako. Gu gaurkoan IGAM taldeko kide batekin ju itzordua 10 urte honeik errepasau eta teideko viajea zela fanzan jakiteko beraz, horren berri jakitea gura baldimozue, gelditu gurekin urrengo minututan. Bai. Zorionano, opa ekipo! Aio baitxuk! Aio baitxuk, goxoko zeirak eta 10, eta benga, bost kampeoiak. Niko egin da. Opa igam! Aupa igam! Opa logapa! Baionander garitan dago gure albuan, IGAMeko sortzeetako bat, eta lehen hasieran komentu duten mura 10 urte honeik ospaketako, kamisetan ikusten da, teidera induzu bidaia hori. Lehen otain teide zemuzkoa pentsatzen, politxa, gogorra izan da. Politxa, gogorra eta suerte dugu giro honen dozkulan. Lo itxen da kanpoan eginean, refugioan kanpoan, eta egizia zen, markatzen zeba -5 timi zebalaan, eta ez ginean menozera termometro eruan, da oso guztoro ginen. Zemuzko bidaia esan zen? Gogorraz, gu motxiliak egin dugu ginen, sakua, esteria, pixua, jana, eratekua, orduan, hola igotzeko, lasai hartzeko bideia eta lasai itxeko mendixa. Zenbat egun bihar izan zegoen? Teidera, jau, zenbat denpora dintzen joan? Danere ginen, 26 ordu. Jun, lo egin, gero goizan 2 ordu egon ginen, 2 ordu egotia da kriston suertiaz, goizego 6etan jau ginen eta goizego 8 arte ginenan. Eta ez itxe eurixea edurra, neguan, otzaian juinan moduan, nahiko suertea. 3 egun berandu beste Bergako batzu dut ziren, eta funikularrian ezin igo gehatu ziren, zegoen aixiakin da goizan zela -4, sensazion termika -10. Eta orduan, suerte bate puskatu ginen bai. Alde hortatik suerte dugu zuen, baina biliga komentetien, horre egun zala ez. Han refugio badau, itxik eguen, han lurrien kanpoan lotan ibili behar izan zinen, baina han gordetza eskina baten, bauen berez loiteko leku bat, ez? Ez da izan pasau zan. Bai, aurrek urtean itxuria neguan 2 lin ziren, eta refugioa pandemiatik, pandemia ondoren itxin zeben, eta 2 pertsona zela hilin ziren onduan dago, refugio onduan dago gela txiki bat, eta zeukan ate bat zabalik eta zeren 6 litera. Orduan, barruan loitzeko aukera zeuan, baina entero ginen urrango bizian. Anekdota hori aparte, dana dela esperientzia benetan politxa izan bat pentsatzen, ezta? Oso politxa. Igotzeko gogorra eta jeisteko gogorra. Pixuak izoiaz da, azkenian bigarren eguna geixo egartzen da motxilia eta hankak kantzago ditoiaz. Bera, esan keke 10 urte horreik ondo ospatuta gelditu zehala. 10 urte induzuela, komentau du, baina hau izan da pitin bat zuen guztoko bideia bat itxien moduan, ezta? Bai, hori da. Azkenian gu hasi ginen kirola eta laguntza eskaintzen jentiai, ero asoziazioei, ero Leire Martini adibidez Bergaran, Basamortuan, ero Intermonos famen. Baina hau izan da 10. urte horrena, pandemia hostien ez dugu laguntzaik bati obestiai, eta hau izan da puskat geuretako laguntu biharrian beste bati, geuretako bidai poli bat itxia 10 urte indurako beste batzu laguntzen. Zertzela batzu pinima konta oso ez, zein lauketan ibili zen urte honetan, baina guazen pinima 10 urte atzera itxera eta nondik sortzen dan IGAM. Zeinen ideia izan zen, zeinen editortxakon, talde bat inbiu, kirola eta laguntzia oinarriakona, pinima nondik sortu zen? Ez izan hemen, deportabernan, euki ginoan egunkari izan zeba zeuan. Notiziatxo bat, albiste bat egoen. Albiste bat zeuan, eta ikusi ginoan 1 kilometro inbiziela, baina gozia zen erronka zen 4 irten biziela eta 4 elmugara hau. Eta 2
laguntzaile bizebela, arropak aldatzeko, janak erbateko, eta holako gauza. Orduan, elkartu ginen 4 pertsona inbie gehiuanak, eta taldean izena bertati dator. Igam da 4 abizenen inizialak, Iglesias Garitano Aranes Manso. Da, hortik hasi ginen, lehenengo karrera ospatzen, Katalunia izen zela 100 kilometrokoa. Ekarri du uste dut, zuen 10 urte honetako, ibilidu honetako pare bat detaile ez, horri dena komentatzen duen da, guazen errepasotxo horitzera, eta lehenengo eta behin komentatu duzu ez, 100 kilometroko karrera hori inzioia, eta kamisetia ekarri du, jentiari erakusteko, hau da, Igamek lehenengo, etara den kamisetea, lehenengo ineben, karrera hori, ezta? Hori da. Zelako goraketan duzu lehenengo karrera hori? Hau da, okurri usatzunetik hitxera, bukatu zanea arte, zelako esperientzia, zelako horitzopena gotzua? Izan zen, hilabete batzuk, igande goizetan, goizian 7 urten, da eguardi arte, korrika eta oinez. Izan zen, 100 kilometroko lehenengo karrera egin joana, izan zen 2014an, gure ustez, gogorren izango zalakuan, olakoik ez gaukan sekulein da. Gaukan behobia, maratoia eta olako gauza, baina 100 kilometroko sekulein barik genden. Ikusi dugu goin, ibilbidean ez tala gogorren izen beha. Zenbat hiru batu zen kasu honetan? Lehenengo urtean 4.500, eskatze zeben 1.500 gero Intermonos famerako, baina hemen erreixan beti okidu kriston laguntza, bai jentia eta bai kamisetak eta boletuak eta unien beti eskutatik enduzkue. Orduan lehenengo urtean eta gehioan 4.500 euro. Lehenengo urtean hasi eta hortik aurre etzai gelditu, 2015an, 2016an, guazen oin 2017 etorriko gara, ze uste bai hemen debagoienan, bai Bailaran oso entzuna, bai Bailaran eta Bailartik kanpora oso entzuna izan zen kasu bat, lehen komentatu zuen, Leire Martin Pinedana, eta ekarri du bai kasu honetan kamisetea, gorkoan errepasoan nahi jengabetz, hemen ikusten duzue, ez dakit, hau igual injo zuenetan laguntza mundu zuenan artean beraz izena. Bai, izan zen beti inda egunkan kanpuan, bai Katalunian ero bai Sahara basamortuan egon ginean maratoia korritzen, eta arek izan ziren bereziak bihartzen dozulako jentiai diru bat gero ikusten dozu gainera basamortuan kasuan ikusi ginoan nora juntzan destino eta diru hori, baina hau izan zen, hasi ginean Bergarako neska bati lagundu nahi izan, eta gero herri guztia bolkau zen, da herri guztia izan zen guri lagundu eskuna. Orduan, gu bakarrik ginoan hasiera eman, eta gero dana batera etorri ziren laguntzera, eta izan zen oso egun politxa eta fundamendako eta familiziandako oso berezia. Ez bakarrik Bergara herrientzat, Bergara herritik kanpora beha jauzan kasu hau, ez dakit goguan dagotzun noraino jauzan. Bai, erderaz dago, telebistan oso famatua den Akinoekin biba, eta hango bertako aktore eta aktriz asko egon ziren kamiseta honekin, gero Martin Berasategui, ETV-ko hainbat jente etorri zen kamiseta honekin argazkisa, bialduzkoen danetik Madridetik eta famatu asko, gero Reala, Eibar, honeanak gero Rezusta Bergarako pelotarixa, Irribarriakin bai dozko argazkixa, dozko oso famatu askokin argazkixak, oso politxez izan. Kasu honetan zenbat diru batu zebein? Zera lagundu zotzen Leirei azkerian? Lehenengo izan, Fundamera eta Leirei egunian bertan, egunerako bertarako eta egunkaen 24.000 euro. 16.000 ia familizia mogontzan, eta 8.000 fundazio bat, atorzia muskular espinal, eta Madridetik etorri zen neska bat, esan zozkun inoiz sekula emondako kantia ondixen izan zara, 8.000 euro. Eta gero egunian bertan eta atakoakin, Leirei lagundu jakon baitxa kotxian eta etxian aparatuak erosteko, aparatorrek ez die merkeak izaten, zutik ipintzekoa eta kotxea sartzekoak eta holako beste hainbat aparatu erosteko dirua lortu zen, orduan
diru desente izan zen. Bueno, mugarri bat igual izan zen bai igamen kasuan leirei lagundu zatzuen momentuei. Momentu horretan ez da talde moduan zer dan sentiu ze baina, horrelako kasu baten lagundu izatiatik. Oso postasun ondixea. Bai guk, bai berak eta bere familia bai. Da beti eskertu izen dozkue, emongo inoan laguntza ez da bela inoiz astuko. Ez da gupez. 2017an jarraituko, Soccer espaldimano eta hemen be ekarri du beste kasu bat, Bergaratik aipatu zulen be bai, Saharara ingu salto. Kasu honetan, Saharan beste laguntza mota baten biharra eguen, konta iguzu zemuz fan zan Saharakua. Oso ondo, hau unkigarri izan, zatik juteza bertara eta itxen dozu lo, bazkaldu, afaldu, dana, bizitza eurokin. Orduan, dana da, aste osoa da oso intensua. Bertako jentiakin oso apegauta gehatzeza eta dana emuteko duke gaina. Dauken gutxixa emuteko duke. Oso kuriosua da. Kasu honetan baina, zenbat, zela lagundu zotzain? Kasu honetan lortu ginoan kamisetekin da boletuekin 5.000 euro eta bertako eskola batere bialdu zen dirua, elektrizitatea ipintzeko eta urte osorako gozarixak emoteko hango umiei. Ez bakarrik emuten duzun laguntziatik, eta gero aipatu osoan jentiak egin dituzun harremanak eta beste esperientzia bat hartzen duzu, ez da bizitzarako, bai. Da oso unkigarri izan, aste osoa, zela tratatzen zozkuen erak, zela emoten zozkuen zeuken gutxixa. Pentsatzen dut honek lagundu ingo dauela aurrera begira lania jarraiketako, ezta? Ikustia benetan, jentian laguntzia badauela, ikustia zeu bepe lagundu itxezatzuela jentiari eta eskertza hori jasotian be, pentsatzen dut aurrera jarraiketako injarra izango dela, ezta? Bai, gehien bat ikusitzen dozulako, zer laguntza duzun, nora doian diru hori. Ez da, dirua bialdu, 5.000 euro bialdu eta ez dakin nora. Ez, hau da, 5.000 euro daukozu hemen eta zein biozu, eta bertan esplikatzu enbio hau eta dana dela, ibili gara bai komentaien, horrelako laguntza solidario honek emutiak, topaitiak, badakarrela beste alde bat bai, ezta? Bai. Hor, alde baltza edo gozen esatera badakola igual, ez kasu batzutan? Bai, tokagun kasu bat laguntzian nahixa eta zerbait ondo ezoiala ikusi ginuan eta gero udaletxian eta beste galdetzen ibili ginean, aber zela lagundu alginuan eta segiduan geratzeko komenta oskuen, ze beste laguntza batzupe sonartu eta zeuzkan eta esan oso garbixia ikusten orduan, gugoiaz boletuekin da kamisetekin diru bat lortzen, Baiarako herri danetatik dirua lortzen eta gero diru hori espaldin badia Leire Martin moduan garbi daun evidentia den kasu batera, puskat izango zen oso kaltegarria bai guretako, bai danondako. Orduan, bai nahi dugu urrengo kasu baldin badugu garbixa izatea dirua lortzeko kasu hortako. Horrek igual pilu bat bai frenado igual, azkenengo urteetan hor, igual etzaila ibili hain aktibo, bai okio zuela, igual arlo personalea begira, menorkan egon zinain, kasu honetan teidien egon zai, baina ez dakit aurrera begira ja zerbait pentsutako zuen, ez dakit ja deportabernan berriz elkartu zain, ja urrengo ideiak eta... Han bertan teide ja agertu zen, teiden ez, baina gero hastian ginoan eta han bertan ja agertu ziren. Aurrengo urtean ez, baina hemen dibira, aber ze itxen duen. Eta ia agertu zen 3-4 itxeko rekorriduak, ero aber ze inaldan. Baina, laguntzeko baldin bada beste norbaitxi be, hori ondo ikusten dugu itxia. Jon Ander egin du, errepasotxo bat, kamiseta pilatxo bat egin gauzizko enbestatzu gainera horritxi du. Eskerrik asko guri tartetxo bat emutiatik, espero dut 10 urte hori izan dago lanakin gozatu izana, baita azkeneko teideko viaje honekin nola ez, eta berra aurre erantzion beha aipatu duzun moduan, berdimen jarra egiten zuen lagunketan, eta jentiak be zuen laguntza hori, laguntza horretara haieteko aukeria dakon. Eskerrik asko.